Bueno, Mikel, badia zenbait urte lantoki berean lanean zabiltzala. Eta gaur, krisia dala eta eskaintza bat egin dizute, Txinara joatea, lanera. Eta gainontzean, kalea hor duzu. Enpresa hontan nola indedan nebiziko aleginan, gaztetan asita seitu, oraindik badaukat grina. Baina alare egun batean, hau entzun eta saminean, egingo dut beti orain artean, nik egin dedan berdinan, ne familia biziko bada, egingo dut txinok adina, larai, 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 egingo dut txinok adina. Zure lagunek ez dizute lehen beste kaso egiten. Berso bakarra osatzeko gaia. Zure lagunek ez dizute lehen beste kaso egiten. Ia 3 urtetatik ibili gera batera, patinetean, futbolen, kalean, gorata bera, baina bizitzan denbora, badi joanez aurrera, jonik ere politikan, egin dut nere aukera. Pepen afiliatu nintzen, seguru daukat karrera, ta orain ia heldu naiz lehendakari izatera. Tratua ia heldu da, ia torturan parera, Nikola pentsatzen dut ta joan bitez aize hartzera. Lehengusu baten ezkontzara zoaz gonbidatu bezala. Emazte gaia zure bikotekide ohia dela ohartu zara elizan. Lehengusu baten ezkontzara gonbidatu gisa doa, Iker, eta emazte gaia bere bikotekide ohia dela ohartu da elizan. Ze suerte txarra daukazun, Iker, ai hau posible ote da. Nola sartuko naiz ba elizan, ni jende horren artera, haize gustora egon ginen ta. Etorri zanen etxera, nola da posible situazio honetara ni heltzera, baina errespetatu egin beharko, bada bere aukera, baina errespetatu egin beharko, hori bada bere aukera.